Kaixo politak! Gaur eskulan polit-polit bat egingo dugu. Plastilina egingo dugu gure etxean. Gure eskulanerako honakoa behar dugu. Bol bat, bi goiera, bat txikila eta beste bat handila. Bi taza irin, taza bat gatza, ura, olioa eta kolorante vegetala. Eskulan hau burutzeko erabiliko dugun neurria tazaren neurria izango da. Lehenik eta behin, bi taza irin botako ditugu gure bolean. Bat eta bi. Jarraian, gatzak gehituko dugu, taza bat. Ondoren, dena ondo nahastuko dugu. Eta orain, olioa gehituko dugu. Lau goiakarakada txiki. Bat, bi, hiru eta azkeneko bat. Lau. Orain, ura botako dugu. Taza bat. Eta dena ondo nahastuko dugu gure masa lortu arte. Hemen dugu gure masa. Boletik aterako dugu, gure mailan irin pixkat botako dugu eta amasatzen jarraituko dugu nahi dugun testura lortu arte. Orain, bolita batzuk egingo ditugu, kolore desberdinetan tintatzeko aukera izateko. Nik 3 egin ditut. Eta gure masani kolorea emango diogu. Eta hemen ditugu gure plastilinak jolasteko prest.